Tolosako udalak ongi etorria egin die gaur Edurne Pasaban eta Zier Izagirre mendizale tolosarrei. Maiatzaren 17an Sisapakmaren gailurrera iritsi ziren, eta horrela munduko 14.000koak igotzen bigarren emakumea bihurtu zen Pasaban. Bertsoak, kantak, musika eta jaigiroa izan dira ekitaldian. Takeko arraulariek, Tolosa kantarik eta San Manigo ikastetxeko haur bertsolariek hartu dute parte besteak beste. Ez nekea, ez akorea, gora, gure Edurne. 8.000ko gailu batean sentitzen den gauza berdina. Sentitzen da zure herria, zure jendea, zure lagunak, zure familia hor dagoela zurekin. Mendizaleak oso hunkituta agertu dira eta posik herritarrengandik jasotako babesarekin. Oraintxe bertan konturatzen hasi naiz behar bada 14.000koak errealki bukatu ditugula, ez da? Eta jendearen goxotasuna eta berotasuna orain ikusten da hunkitzekoak dira. Bukatzeko ja sinadurak ematen hemengo Tolosako gazteei, eta egia esan harridura nola Tolosako herria nola erantzun duen eta nola bizidan, eta nik uste ez guri bakarri baizik eta hau pixkat mendizaletasunari dela omenaldi bat, hor behian ikusi dituen herritar asko mendizaleak dira, eta nik uste ez bakarri guri baizik eta mendiari egindako omenaldi bat dela, ez?